Bueno, beña. Zu izango zea Urolako trena. Eli Lasa izango da Renfeko trena. Eta Ainhoa biztan da, abiadura handiko trena. Beña Urolako trena, Eli Renfekoa eta Ainhoa abiadura handiko trena. Urolako trena pasata da, hori jada daira gana. Orain txe bertan zu ezarete, orain eta etorkizuna. Urolako trena maite nonik, hau ez letain beste maite. Ingurua izurratuko du, eta guztintzat izango da kalte. Renfek ere izurratu zunta, inorretzan kejautira. Orain danok jarri behar dugu, etorkizunai begira. Nere lengo estazioa zan, Urretxuko gaztetxea. Horko jendeare laguntzakin, geldituko eguatxetea. Renfeko trena gelditze zaigu, herria hundita txikitan. Horregati daukagu guk hauen harturik denok begitan. Lehen bi ordutan helburua zantzumaia iristea. Orain denbora gutxiagokin iristen zea Gasteizean.